Lehen hiruileko honetan ahalduntze eta partaidetzako udal eskolak norberaren, taldearen eta komunitatearen ahalduntzea indartzeko 13 ikastaro eskainiko ditu Debalden. Euskal Nobela Beltzaren astea eta Hilbeltza bekaren aurkezpena egin dute antolatzaileek Karrikirin. Hilbeltzaren 14tik 19ra, bertzea bertze hitzaldiak, mahai inguruak, zinema eta literatura, bazkaria, itzulia izanen dituzte. 21. korrikaren ibilbidea ezaguarazitute AEKak. Edizio honetan euskeraren aldeko herri lasterketa erraldoia apirilaren 4an irtengo da Garestik eta 10 egunez, Euskal Herri osotik igaro ondotik Gasteizen amaituko da hilaren 14ean. Elurra kentzeko 37 makina ere alertan daude tenperaturetan iragarri den jaitsiera orokorraren aurrean. Hauxe da, Nafarroko gobernuaren 2019ko neguko bide zaintza planaren barruan antolatu den lehendabiziko mobilizazio garrantzitsua. Polizia auzotik joan dadila eskatu dute Iruñeko Alde Zaharreko bizilagunek. Goazen urtarrilaren 10ko lehorroburuekin. Lehen hiruileko honetan ahalduntze eta partaidetzako udal eskolak norberaren, taldearen eta komunidadearen ahalduntzea indartzeko 13 ikastaro eskiniko ditu doainik. Urteko lehendabiziko 3 hilabeteetarako 3 topaketa antolatu dira eta bertan partaidetza, demokrazia feminista eta teknopolitikari buruz arituko dira. Ahalduntze eta partaidetzako udal eskolak 2019ko ikasturtea ireki du urtarril martxoko hiruilekorako 13 ikastaro eskainiz. Elkarteei, kolektiboei eta herritar aktiboei zuzenduta. Herritarren partaidetza eta ahalduntzea izango dira prestakuntza gaiak, bai gazteleraz, bai euskaraz, 3 ordu eta 57,5 ordu bitarteko ikastaroetan. Programazioak GODEP, bideratze grafikoa eta ekonomia feminista ardaz dituzten ikastaro berria dauzka. Baita adimen emozionalari eta norberaren irudiari buruz berriro ematen den prestakuntza ere. Herritarren partaidetzako eta gizartea ahalduntzeko zinegotzi ordezkaria, Mikel Armendarizek eta alorreko zuzendari Anxo Fernandezek aurkeztu dute ahalduntze eta partaidetzako udal eskola 2019ko lehen hiruileko honetarako duen eskaintza. Ikastaroez gain, ahalduntze eta partaidetzako udal eskolak 3 hitzaldi topaketa programatu ditu hiruileko hontarako. Sarrera libre izango da eta hizlari aipagarriak bideratuta partaidetza, demokrazia feminista eta teknopolitikaren inguruko alderdiak aztertuko dira. Ikastaroetan izen emateko epea zabalduta dagoia da. Izen emateko fitxa bat bete behar da egin nahi den ikastaro bakoitzeko aurrez aurre. Zentro elkarlaneko gunean, kale nagusian, 2. zenbakia 2. solairuan. Astelenetik ostiralera 9 ordubitara, arratsaldez 8 10 edo onlinez. Fitxa mepabildua.pamplona.es helbidera bidaliz. Fitxa participa.pamplona.es webgunean deskargatu daiteke. Informazio gehiago nahi dutenentzat 948 420 266 telefonoa ere jarri da erabilgarri. Ikastaro bakoitzan behin-behineko izen emateko epea amaituta eskatzaile guztiei jakinaraziko zaie onartuak izan diren edo ez. Orduan lekua dutenek izen ematea berretsi beharko dute. Ikastaroen eskaintza 3 multzo hauetan banatzen da. Norbera ahalduntzeko prestakuntza, taldeak edo erakundeak ahalduntzeko eta gizartea zein komunitatea ahalduntzekoa. Norbera ahalduntzeko edukietarako 4 ikastaro programatu dira 12 eta 16 prestakuntza ordu bitartekoak. Honako hauek hizpide hartuta. Komunikazio positiboa, adimen emozionaletik abiatuta harremanak eraikitzea. Norberaren irudiaren bidez ahalduntzea eta mintza gaitezen gure solasteko moduaz. Taldeak edo erakundeak ahalduntzeko 5 ikastaro aurreikusten dira 3-12 ordu bitartekoak. Prestakuntzaz bakoitzeko kolektiboei eguneroko funtzionamendurako, tresnak emateko, eta administrazioekiko edo hoien voluntarioekiko harremanak bideratzen laguntzeko xedez. Interesdunek honakoetan eman aldute izena. Prozesu kolektiboen bideratze grafiko eta estrategikoa. Zure elkarteko giza baliabideak, voluntarioak eta langileak.
Elkartearen egunez egunekoa, entitatea nola kudeatu egunez egun. Elkarteen finantzaketa, diru laguntzak ikastaroetan eta ideietatik ekimenera. Proiektuen ideiozorako eta martxan jartzeko tresnak azken hau euskaraz. Gizartea zen komunitate ahalduntzeko multzoak 87,5 prestakuntza ordu dauzka berriak diren 4 ikastarotan banaturik. Aurreko ediziotan ez baitzeuden. GODEP, zer joko ematen duen gizarte berrikuntzak eta pornografia, intimitatea, teknologia digitalak eta gazteak ikastaroak eta ekonomia feministari buruzko euskarazko ikastaroa emango dira. Atal honetan berritasun nagusia feminismoen eskolaren 2. estrenaldia izango da, lehen mailako 12 edizioen ondoren. Feminismoen ikuspegitik lanerako esparru berriak eta azterketarako tresna berriak ematea du helburu. Horra, ikasleen 76%an egonkortu da emakumeen parte hartzea, ahalduntze lanean bide egokian goazenaren erakusletzat daukagularik. Hortaz, 13 ikastaroz osatutako programa dugu honakoan, 2019ko hastapen hontan, eta bertatik zenbait gauza eta arrakastatsuak izan diren zenbait ikastaro egonkortu ditugu, eta baita berringuntza nabarmenak sartu ere. Atzo Karrikirin Euskal Nobela Beltzaren astea eta Hilbeltza bekaren aurkezpena egin zen. Ekimena Hilbeltza urtarrilaren 14tik 19 burutuko da eta besteak beste hitzaldiak, mahai inguruak, zinema, pelikulak eta literatura eta bazkaria izanen da. Hilbeltza elkarteak antolatuta eta Arizkungo Zurubi elkartearen, Anizko Mendiarte elkartearen, Arraio Zerriaren eta Erratzuko Kultura elkartearen laguntzaz, 3. urtez Euskal Nobela Beltzaren astea antolatu dute Baztanen, Hilbeltzaren 14tik 20, astelehenetik igandera. Bertzea bertze hitzaldiak, mahai inguruak, zinema eta literatura, bazkaria, itzulia izanen dituzte. Ernesto Prat eta Elurre Iriarte Hilbeltzako kideak egin zuten aurkezpena eta beraiekin batera Hilbeltzako espota egin duen Bira produkzioko Beñat Iturriotz izan zen aurkezpenean. Hortzean, zinema eta literatura lotuko dugu, ia zinemarako eguna bidakatzen nahi dena, ez? Zen egia da, iaz eta aurreko ediziotan landu dugula zinema eta literatura ostiraleko hitzorduan, eta aurten ere hala izanen da. Hemingway ere beltza zen, izeneko ekitaldia edo izanen da, Kontza Lagote zine kritikariak gidatua. Eta hemen aipatuko genuke, ezin dela erran Hemingway genero beltza biziki landu zuenik, baina nezta bere ipuinak eta novelak ilunetik eduki, baina paradoxikoki zinemara egin diren egokitzapenak genero beltzekoak izan dira honenak, ez? Eta, erran bezala, Kontza Lagoterekin hitzordua, ostiralean izanen da, Elizondoko Arizkunena Kulturetxean, arratsaldeko 7:00. Atzo AEKak 21. korrikaren ibilbidea ezagutarazi zuen. Edizio honetan Euskararen aldeko herri lasterketa erraldoia apirilaren 4an irtengo da Garesetik eta 10 egunetan zehar Euskal Herri osotik igaro ostean Gasteizen amaituko da, hilaren 14an. 21. korrikaren ibilbidea ezagutarazi du AEKak. Edizio honetan euskararen aldeko herri lasterketa erraldoia apirilaren 4an irtengo da Garestik eta 10 egunez Euskal Herri osotik igaro ondotik Gasteizen amaituko da hilaren 14ean. Ohi bezala aurreko korrika amaitu zen herrialde berean hasiko da urtengoa, Nafarroan hain zuzen. Gares izan da lasterketari irtera emateko AEKak aukeratutako herria. Bertatik abiatuko da mezu sekretua daraman lekuko apirilaren 4an arratsaldeko 8etan. Hurrengo 3 egunetan, Nafarroko hegoaldean ibiliko da lasterketa eta apirilaren 6ko iluntzean, larunbatean, ibilbidearen lehen hiriburura iritsiko da, Iruñara. Apirilaren 7an beste 3 hiriburuetatik pasako da korrika, Donibane Garazi, Maule eta Baionatik urrenkera horretan, eta 8an,
Goizeko ordu txikitan Gipuzkoan sartu irtena egin ondoren, Lapurdi eta Nafarroara sartuko da berriro. Apirilaren 9 asteartean, Nafarroa eta Araba artean, zigizaga ibili ondoren, laizterketa iparralderantza abiatuko da. Bizkaian sartu eta Ibaizabal zeharkatzen harrapatuko du hilaren 10 gauerdiak. Ostegunean hilaren 11an, eguerdiko 12 aldera iritsiko da korrika Bilbora. Eta Bizkaian barna bide apur bat egin ondotik, kostaldetik jarraituko du bidea. Hilaren 12 eta 13an nagusiki Gipuzkoan izango da laizterketa, Donostiatik pasako da hilaren 12ko arratsaldean. Eta hegoaldetik sartuko da Bizkaian berriro, 9. eguna Otxandion amaitzeko. Euskal Herriko herrialde guztiak ukituak izango ditu korrikak ordurako, baina azken eguneko txanpa faltako zaio oraindik. Ekialdera jako du lehenik, Arrasatetik Gipuzkoan berriro sartu eta hortik hegoaldera egingo du. Lekuko eskuz esku pasatuz, apirilaren 14ko eguerdian helmugara iritsi arte Gasteiz. Mezuaren irakurketa eta amaierako jai handiaren hasiera eguerdiko 12:30 aurreikusita dago Andre Maria Zuriaren plazan. Ibilbidea osoa herrika eta eskualdeka dago ikusgai webikoitza korrika.eus webgunean. Korrikaren 21. edizio egingo dute aurten klika lelopean. Klika egitea aukera bat hartzea da, euskeraren aukera hartzea, autu egitea. Aekatik jakinarazi dutenez, kilometroak erreserbatzeko aukera datorren urtarrilaren 14an zabalduko da. Interesdunek korrika bulegoekin harremanetan jartzea besterik ez dute. Kilometro zehatza gorde eta Aekaren euskaltegien aldeko diru ekarpena egiteko. Elurrak kentzeko 37 makina prestatu dira, iragarri den temperaturaren jaitsiera orokorrari aurre egiteko. Hau Nafarroako gobernuaren 2019 urteko neguko bidezaintza planaren barruan antolatu den lehendabiziko mobilizazio garrantzitsua da. Nafarroko gobernuak elurrak kentzeko 37 makina ere mobilizatu ditu, asteazkena arratsaldeko 6 aurrera. Temperaturetan naiz elurkotan iragarri den jaitsiera orokorraren ondorioz, izotz plakak ez sortzeko prebentzio lanak egin ditzaten. Elurra egiteko aukera arras txikia bada ere, errepidetan sor daitezken izotz plaken kariaz, kontu handiz ibiltzea eta ondorengo gomendio batzuk kontutan hartzean aholkatzen da. Zehazkiago esanda, mobilizatutako ekipoak alertan egonen dira Pirinioetako ibarretan, Lizarrerian, Leizarango, Sakanako eta Abat etxegaretatik, autobidetako lotunetan, Irurtzun aldean, Nafarroko ipar-mendebaldeko eskualdetan, Iruñerrian, Tafaian eta Tuteran sor daitezken goraberak hartatzeko. Doneiako bideko naiz Pirinioko autobideen enpresa konzesionadunek eta AP15 autobidearenak ere beraien makinak gehituko dizkiote dispositibo honi bide guztietan ibilgailuen joan etorri egokia bermatzeko. Hau da, neguko giroaren eraginez errepidetan gerta daitezken goraberak hartatzeko abiarazi den garrantzi handiko lehendabiziko mobilizazioa. Aurreikusita dagoenez, 314 persona ere bidera daitezken Nafarroko gobernuko langileak zein errepideak konserbatzeko kontratuei atxikitakoak neguko kanpainarako. Planak elurrak kentzeko 100 makina ere barne dituen dispositibo aurreikusia du eta hoiei gehitu behar zaizkie AP15 zein A12 eta A21 autobidetako enpresa konzesionadunen ekipoak baita Nafarroko toki erakundenak ere. Iruñeko Alde Zaharreko bizilagunek polizia auzotik joan dadila eskatu dute. Rozalejo Jauregiaren ustuketarako poliziaren neurrigabeko presentziarekin kexu dira Alde Zaharreko auzolagun, dendari eta ostalariak. Nabarreria plaza eta inguruetako kaleak itxita zeudelarik esnatu dira beste behin ere Alde Zaharreko bizilagunak. Espainiako polizia eta foruzainen furgonetak kale iskinetan, poliziak istiluen kontrako materialaz jantzita edonon. Bizilagunak kexu mugitzeko askatasuna mugatu dutelako, ostalari eta dendariak haserre, kaleak itxita, beste egun batez bezerorik ez baitute bere negoziotan. Gobernu delegatuari eta barnesaileko kontseilariari polizia Alde Zaharretik joan dadila eskatu diote.
hostia! ¡Que somos 30, cojones! Zeroa oso lainotsu egongo da, arratsalde gauean ekialdean lainoak gutxitu egingo dira. Ipar ekialdeko haizea ahul bizia ibiliko da, temperatura nahiko jaitsiko da, izoiz txikia egingo du. Ostirala goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, zeroa lainotsu egongo da eta laino gutxikin. Gauean lainoak ugaritu egingo dira, ipar osagaiko haizea ahul bizia ibiliko da. Temperatura minima gutxi jaitsiko dira eta maksimoetan aldaketarik ez. Izoz txiki egingo du, zenbait tokitan handia. Lehen hiruileko honetan ahalduntze eta partaidetzako udal eskolak norberaren, taldearen eta komunitatearen ahalduntzea indartzeko 13 ikastaro eskainiko ditu Debalden. Euskal Nobela Beltzaren astea eta Hilbeltza bekaren aurkezpena egin dute antolatzaileek Karrikirin. Hilbeltzaren 14tik 19ra, bertzea bertze hitzaldiak, mahai inguruak, zinema eta literatura, bazkaria, itzulia izanen dituzte. 21. korrikaren ibilbidea ezaguarazitute AEKak. Edizio honetan euskeraren aldeko herri lasterketa erraldoia apirilaren 4an irtengo da Garestik eta 10 egunez, Euskal Herri osotik igaro ondotik Gasteizen amaituko da hilaren 14ean. Elurra kentzeko 37 makina ere alertan daude tenperaturetan iragarri den jaitsiera orokorraren aurrean. Hauxe da Nafarroko Gobernuaren 2019ko neguko bide zaintza planaren barruan antolatu den lehendabiziko mobilizazio garrantzitsua. Polizia auzotik joan dadila eskatu dute Iruñeko Alde Zaharreko bizilagunek.